Eskolaren izena, txinparta, eskerrik asko, Eduardo, gurekin egotea behitzi, eta... Bueno, txaldeon, aurrena, bakatuko diazue pixka bat, topatzen dudan, delako gue favorita, eta bila bazta. Zaldakoa, guk ere gure aldetikan, txingure ikastolaren izenean ere, ezkerak ematea erungo bere zegoeneari gure proiektua kontuan izateagatik, eta gonbidapenagatik. Eta bestetikan ere, bai ez den zuten. Bai. Eta bestetikan ere, zer esanik ez, proiektua garatzen lagundu digun berezik, lagundu digun mintegiari, euskera mintegiari. Bueno, alde batetik esatea, nire hizkuntza teknikari honen zera txingurri behatzein, eta orduan, proiektu abiatu zen, ba, hoi bezala euskararen erabilera sustatzeko proiektu gisa. Hain zuzen, ba, bueno, hainbatik gaztetxetan eta are gehiago etapa honetan gertatzen dena da, erabilera ezagutza bai, baina erabilera ba, minimoetan egoten dela, eta testo zaitasuna euskara da, euskara nintza daitezen, eta komunika daitezen. Orduan, gabezi hori ikusita, bueno, gu abiatu ginen 2002an, gutxi gorabehera proiektu honekin, eta oso progresiua izan zen. Hain zuzen hasi ginen, prentsa tailerrarekin. Prentsa tailerra egokitu zitzaidan, lehena bizikultean txiko dira egizteakoan. Eta, bueno, ordu erate nolabait esan dezakegu, irudi bat emateagatik analogikoan funtzionatzen genuela, maraiatan, eta, bueno, ba, pentsatu genuen, digitalera nolabai jauzi hori iman beharra zegoela, ez moda gati, bezik eta ikasdeek ere errezago zartuko zirelako harako formatu batean. Eta hain zuzen, ba, bueno, erabak egin nun ja, pixka bat bai blogak eta web horriak, eta hain bat programa, internetu behin bat programa bai argazkilaritza editatzeko, baita komikiak egiteko, baita maketazioa egiteko, ba, publisher ezagutu guzuen programa bat, unerrizkoa. Eta, horrekin hasi ginen edo iziko pausua ematen. Hortzak, bueno, ikasdeek egia esan, bueno, gustora hartu zuten, ateratzen ziren noiko Word programatik, eta urrats berriak ematen zituzten. Bueno, hori ikusita, pentsatu genuen, ba, bueno, ondo legokela egiten dugun lan guztia, eta aurrera antzean egin genezaken urratsak ere, web horri batean jasotzea, eta, bueno, hainbat proba egin da gero, iritsi gara, azken lau edo bosturtetan, hemen aurrean dauzkatuko zen hori honetara. Hemen ikusten duzu zea talak hartzen dituen bere baitan txinparta proiektuak, eta, bueno, saiatu gara egiten zerbait ludikoa, divertigarria, kaso batzuetan pixka bat irreberentea, eta ganberroa, gero ikusiko duzuen bezala. Orduan, atera gara pixka bat ohiko bide formaletik, eta gauzatu ditugu atal ezberdinak. Orduan, prentxara lotzen bagara, ba, ikusiko duzu, bueno, urtean zehar egiten ditugu iruzpalau aldizkari, eta hemen dauzkagu, bueno, kurso bukaeran egiten duguna da, koloretako aldizkari bat, baina, bueno, egin dutenean bi hilabetetako prozesua, ikasdeegia menperatzen dituzte, ba, edo menperatu beharko dituzkete, ba, hori, artikuluak egiteko dagoen prozedura bat, ze generoak, ze trataera behar duen, eta bar. Orduan, generoak baino gehiago garrantzia ematen diogu pixka bat bere borondatez ateratzen diren proposamenei, baina beti ere kontuan izan da, lehentasuna hartu behar duela ikastola berak, hau da, ikastolan egiten diren ekimenak, irteerak, bestelako ba, agendako eta bat, eta betikoak, gehi, beraiek, bere ikaskideekin daukaten harremana sendotzeko, ba, elkarrizketak ere bai,
orduan bilatzen dute, zerrendatzen dugu, ze egiten duten hainbat ikasdek, bere zaletasunak zeintzu diren, eta horren arabera, beraiek joaten dira, eta elkarrizketatzen dituzte. Orduan, lehendabiziko gunea eta garrantzitsuena aldizkarian da, ikastetxea dira, bertako ekimenak, eta ikasdea beraiek ere bai. Bigarren gunea esango litzateke eskualdea bera, orduan, beti bilatzen dugu proiektu guztian hurbiltasuna. Hurbiltasuna, hau da, gertutikan urrutira joatea. Ze horrek egiten du pixka bat erakargarriago edozein ekimen. Esan dugun bezala, bigarrena izango litzateke eskualdea bera, Irungo Hondarri Oarso, gero Euskal Herria, gero mundua eta gero ja galaxia, zuzenean, ez? Eta horrekin pixka bat lantzen ditugu, ba, bueno, ohiko PowerPointa, non agertzen dira, gure aldizkariak duen izena, azken hitza litzateke. Eta, bueno, horregiten dute, lan, baitaren lantzen dugu karaokea, karaoke bat nola gauzatu daiteke, mugimik aldeke erabiliz, hori azken evaluazioan. Eta baita ere egiten dugu aldizkari bat, modu ironikoan, parodia, pixka bat irreberente esan dugun bezala, el jovesen antzeko izaera izan dezakena. Eta batzuetan, gezora dirudien arren, kostatzen zaila gehiago berriak, modu horretan tratatzea, modu zeio batean baino. Hori bitxikeria bezala ardeteke. Orduan hemen ematen dugu pixka bat, beraien sormenari aukera, aldizkari hau, algarak aditzen dugun aldizkaria, sortzeko. Eta bukatzeko egiten duguna da, ebaluazio bakoitzean egin dituzten artikulu guztia metatu eta beraien aldizkari propioa sortu behar dute. Ez du esan nahi bakakaren egiten dutena, alderantziz, normalean lan taldean funtzionatzen dute, baina beti, bueno, ebaluazio bakoitzaren edo joiote bakoitzaren bukaeran eskatzen dugu egin dezatela alegin bat hori dana berriro maketatzeko, txukuntzeko eta hobetzeko. Eta hau adibidez, horren adibide bat da, bakigu segun eta ze ikasde klase iristen zaigun gure eta irrera, emaitza dira lagoiak edo esan joanak ez. Horin da, handik ez ere egindako bere aldizkaria ikastu dute bukaeran egiteko irudak metatu eta oso hortzen da bat osoa. Eta noski, zer abantaia duen digitalizazioa eta digitalera pasatzea da. Normalean txuri beltzean diren aldizkari horiek hemen koloretan dute, beraiek ikus dezakete, eta motivazioa guztien dugu hobetzen dira. Aldizkaria noski euskara gutxian dago, eta noizia hemen maia hartzen dugu ekarpen bat beste hizkuntza batean. Bueno, hori pixka bat, lehendabiziko atalea iguz. Hemen, ez dut esan, baina proiektua bere osotasunean bilatzen duena, da, erabiltzea edozein teknika edo oinarri digitala, baina beti ere sormena bultzatzeko. Orduan, sormena bultzatzeko balio baldin badute hauetariko edozeinek, hori da helburua, formatu ezberdinetan. Bueno, hurrengo pausa izan zen, irratigintzan aritzea. Irratigintza zehozer baldin badago komunikaziorako gustatzen zaigun hori behintzate irratia, komunikatzeko tresna eraginkorra hori da. Beraiek, bueno, beraiekin daukagu, prentxan daukagu laugarren DBH-en taier bat, irratigintzan daukagu bigarren DBH-en taier bat, eta orduan beraiek ematen die aukera zabala, hainbat generotan, beraien ahots ezberdinak ezagutzeko, beraien ahotsak lantzeko, gidoiak ere egiten ditugu, lehendabiziko balazioa nahi dute bakarka, irratxailu bat, bigarrenean taldeka eta berriro bigarrenean bakarka. Baina beti ere interesgunea berriro ere pentsatailean bezala da ikastola bera, ikastetxea bera, eta bertako kideak ere orduan ateratzen dira bere mikroekin edo bere mobilarekin, zertarako bai mainmentzen dugu mugikorra erabiltzea, bestela ez, bere argazkiak egitera, kasu honetan bere audioak grabatzera, eta gero hori editatu behar dute, ezagutuko duzuen Audacity programa baten bidez, hor egiten dute edizio bat, orduan gure irratia ez da zuzenekoa, da kongelatu, egiten dugu alde zarretik an, mozten ditugu akatsak eta horregatik geratzen da txuko. Gerora. Hemen eman ditugu hainbat urratz, beti egon gara pixka bat esperimentatzen, da, bueno, ze formatuak izan daitezkeen erakargarrienak, batzutan lan dugu, hemen ikusten duzuen bezala, bueno, bideoarekin batera, ez da, logikoa, baina baita ere lan dugu, entzuten den. Hemen egin genuena izan zen, normalean ikusten esena biztaratzea.
pista batzuk emateko ere, ba, beste batzuei anima zitezen ba, alako parte hartzera, ez? Bueno, txinpartia gatia berez, hasiera batean hasi ginen badakizue gero ba, egindako programa behin editatu ondoren, igotzen direla podcast delakoa, gaur egun irrati gintza erabat lotuta dago eredu horrekin, zuzenekoaz gain ba, gordetzen dira esandako zerbitzari dietan, podcast deituriko haietan, eta lehen da bizi, bueno, ba, heldu genion nolabait irratiaren formatu ohiko bati, badauka bere sarrera, badauka bere efektu berezia, badauka bere musika, eta ba, gerora aurten bereziki eman dugu jauzi txiki bat, txio irratia deitzen dena, txio Twitterrekin lotuta dago. Eta orduan bilatzen duguna da, elkarrizketa azkarrak ikasleekin, zerrendatu ditugu, tutore bakoitzari eskatu diogu, zer zaletasuna dauzkaten bere ikasleak klasera joateaz gain, eta zaretasun hori kontuan hartuta, ba, guk erabakitzen dugu, baina orain elkarrizketatuko zaitugu, baina 5 minututan edo. Eta baita ere beti, irakasle bati, bere irakasle bati, esaten dugu etorra daia baita ere grabaketara. Orduan, bueno, horrela sozializatu nahi dugu ikastetxe barruan, irratigintzaren asunto hau zeren askotan, eskatzen diogu laguntzako kooperazioa, baina, bueno, ez dagoetan astirik, eta bar, eta bueno, ja, esatu zuen, mira, ikasle hau joango da, joango da zurekin, konfiantza emango diozu, lasaiago hitz egingo du, eta bueno, hola bai engantzatzen ditugu. Eta gero ja, behin ikusten dutenean prozesua zein den, ba, bueno, bat edo beste errezago da engantzatzea halako proiektu batekin, ez irrati gintzarekin. Eta ba, askotan, gela barruan funtzionatzen ez duten ikasle batzuk, zaitasuna dauzkatelako, ez dakit, berekideen aurrean edo, bueno, edo hitz egiteko edo harremanetarako, eta bar, ba, sorpresa izan dugu, adibidez gero ikusiko dugun karaokearekin ez barkatu, telebistarekin, eta irratian ere, ba, kasu batean konkretuki, ikasle batek, ez bueno, eramango dugu interesgarria da egiten duena, baina segurazki 1 minutotatik ez da pasatuko, eta 17 minutu egon zen hitz egiten. Orduan, bueno, konplizidadea bilatzen dugu, eta askotan sorpresa ematen digute, ikasle hori edo euskaldunak nolabait markatuta, hau da horrela, ateratzen duzu bere espazio horretatik, eramaten duzu beste espazio batera eta nolabait loratzen dira. Horrek esan nahi du, ba, bueno, ba, behar bada guk edokagun ikuspegia ikasleetaz, beraiek gutaz izan dezaketena ere, oso murritza dela. Eta hor da, bueno, elementu hori laguntzen dute pixka bat hori desmontatzen. Hor, entzungo dugu pixka bat sarrera bat. Zuekin txinparta irratia, txinguditik txingudira. Oso originala sarrera. Kaixo egunon, txingudi zaleak, txinparta irratiarekin hasiko gara, aurten 2011-2012 ikasturtearen lehen da biziko irratsaioa dugu hau, eta animatu diren lehen da biziko ikasleak, hirugarren mailako neska gazte badira, eta beraien burua aurkeztuko digute segidan. Aurrera, nahi osoenean. Kaixo, Julen Iraola naiz eta hirugarren mailako ikaslea. Eta kaixo, ni Unai Santiago naiz eta hirugarren mailako ikaslea naiz, ere bai, txingudi ikastarakoa. Bueno, zuen prinzipio, etorri zarete hona, baritz egin. Bueno, modan, bueno, jarraitzen du, ez? Normalean hau izaten zen ordu erdiko programa bat edo. Odan honek ematen zizkigun, zaitasunak alde batetik anzan, denbora desente eskatzen zuela, gero egin brazen, edizio lan bat, bueno, sakona edo, ez? Ba, musika, mosketa, efektu bereziak, eta trabatzen zuen desente prozedura, eta murrizten zigun pixka bat ikastolari osotasunean pixka bat inizteko aukera. Orduan hori ikusita, bueno, aurten eman dugu beste urras bat, Twitterren, gero bukaren komentatuko dugu, Twitterren erabilera asko laguntzen du, horretarako eta txio irratia, bueno, txio tweet delakoa, horretarako, eta orduan hemen ja askoz motzagoa, laburagoa, 5 minutu batzutan joaten zaigu. Eta atxerenaldi batean, astean bitan, esan bezala egin genuen tuturekin zerrenda bat, ikasleen zaretasuna dena, eta gero segidan ba, erabaki genuen mailaz maila joatea, ikasleak aukeratzen eta beraiekin elkarrizketa proposatzen. Orduan oso azkarra da, mikro digitala besterik ez da behar, esan nahi dut, askotan irrati gintzan pentsatzen dugunean, badirudi eukibar dugula gela bat,
kristalakin, blindatua, ez da ezer behar, oso simplea da, oso simplea da. Eta gaur egun baita ere, mugikorrekin ikasleek egin aldute hori eta askoz gehiago. Orduan, trebatzen ditugu bai edizioan eta bai gido egintzan, eta baita ere hitz egiteko maneran edo tekniketan, eta gero, beraiek batzuetan, zerbait dagoenean, barten egon zen, ba, jostaio bilketa bat dagoenetan, eta, bueno, ba, bidali genituen gelaz gela, elkar eskatzera jendea. Hori, integratzen dute beraien irrati saioan, eta aurrera. Orduan, bueno, ba, bidali bidezau, batzuetan egindakoa da. Bai, egunon, txile batiarekin kursoa ikasturtea bukatzen ari gara. Hemen ez dago musikarik, ez dago afetu berezirik, ezken denbora eskatzen du, eta nahi bat dugu iriztea da. Zende gehiago horrein gana, gauza batzuk utzi behar dugu ditugu aparkatuta. Hori egiten dute irrati tailerrekoek, bakarrik. Eta ja, bueno, azkenetariko ibertsetu bat izango da, hau. Gaur, bi gonbidatu ditugu, irrati tailerrekoa dira, beinat eta unai. Eta, bueno, azken interan egin gunean, irrati tailerrekoa. Bueno, da hitz egiten dute kaso honetan, ba, bideo jora zeiguz. Eta, eka hitz egiten horak batean atea zen gai, da zen, bueno, zuek asko daki zuen honetaz, guazen hitz egitela, ea ze pistak ematen digu zuen, eta bueno, horrela esagutzen dugu bizka bat ere zuen munduan horako baden ez. Orduan, irratiarekin ere bilatzen duguna hori da, jakitea bizka bat ere nola bizi diren, ze interes gunea dauzkaten, eta horrek nahi eta nahi ez laguntzen digu gero, ba, hobeto esagutzen gure ikasdeak, eta beraiek ere, ba, parte hartzen. Bueno, hirugarren zutabea literatura da. Hemen ere, ba, konturatu ginen, gehiago dakizuen bezala, gure ikasdeek DBH-en ere zezaitasuna dauzkaten somen maila, bai irakurtzerakoan eta bai somen literarioa lantzerakoan. Orduan, proposatu genuen, hau jaz da tailerra, hau da ikastetxe osoari zuzendutako proposamen bat, dena derrigorrez parte hartu behar dute, eta orduan, hiru proposamen dira. Lehenengoan egiten duguna da, asma diturikoa, ipuin zati bat eman, eta ipuinetik abiatuta sortu bat dute bere ipuin propioa horri bat egoa. Bigarren ebalazian da, argazki bi edo argazki bat eman, eta gauza bera. Eta hirugarren da, bertso papera gai bat eman, edo argazki bat eman, eta gauza bera. Orduan, honek inkluso bukaeran egiten duguna da, aldizkaldi, barkatu, liburu bat egiten dugu, daramago ja, bost liburu, finalista eta irabazle guztiekin. Orduan, idazlan hoberenak edo saritzen ditugu eta baita ere jasotzen dugu hemen ez bakarrik literatur zumeneko saria, baizik eta egin dituzten irteretako kronikak ere bai. Ingleseko mintegiak egin dituen irtera kroniken bidez eta baita ere geletan egindako lanik hoberenak. Horten ere, beste gantiagoak ere bat hartu dute, diario batekin, eta bat, frantzeseko ere inoiz esartu izan da. Orduan, bueno, ba, bidez asman, egiten duguna da, ikusten duzu ez dira oso lan luzeak, baina ikasde bat ditzen, maia esmaia, bi ikasde daude, irabazle eta finalista, eta, ba, joaten gara hemen jartzen. Askotan errepikatzen dira, egia da, eta errepikatzen dira urteetan zehar ere. Baina, bueno, bere eskubidea dute, hoxa kontu egiten badute, badalako formatu batean edo agertzeko. Eta gero, ba, bertxoetan adibidez, ba, esan dagoa. Egiten dugu badako montaia bat ere bai. Eta bukaeran, egiten duguna da euskal kulturaren, hau, bueno, hau da kronika bat ere, adibidez, komunikazioan profesikoak egin dutena, ingles utzian dago, frantzes mintegiak ere badu berea, fin, saiatzen gara integratzen, hizkuntza mintegiak egiten duen lantzukunenak liburu eska batean. Eta gero, ba, bueno, liburu hau ere urtez-urte, ba, bueno, aldatzen doa. Honekin nahi duguna ere literaturarekin, literatur somenarekin da, pixka bat, hain, ez dakit nola esan, arraro xamar ikusten diren pertsonaik, zein idazten duen eta idazten duen ondo, eta gustatzen zaio literatura eta irakurtzea, eta bere gela barruan behar bada ez dutela hori hartzen handirik, motivazioa bilatzea eta ematea espazio bat non beraiek ere sentitzen diren garrantzitsuak. Ez direla hain persona arraroak, oso baliotsua direla eta aportatzen digutela, denoi dakitena eta horregatikan saritzen, txalotzen eta laguntzen saiatzen garela. Gero kurso bukaeran egiten duguna da
bueno, alako aitorpen bat, ofiziala eman dezagun, zuzendaria dago, berritzeguneko arduraduna dago, hizkuntzakoa, udaletxeko hizkuntza teknikaria dago, eta hor egiten dugu, ba, banatzen diogun liburua, aldizkaria. Bizkaba literatur sormena proiektuaren ba ibilbidea, helburua eta bar. Segidan Jesus. Bueno, ikusi genuen ba gabezietik gabezira, nolaz bait ikusten dugu gabezia daudela hainbat arlotan eta orduan saiatzen gara komunikabide digitalen bidez eskaintzen beste formato bat gabezi horiek gainditzeko bidea. Orduan, esan dugun esan literatura ikastola osorako da eta gurengoaren karaokea ikastola osorako ekimen bada. Hau zergatik sortu genuen? Bueno, ba, esaten genienean, basen kantatzera, baina euskal musika ez desistitzen. Euskal musika da, lehen hezkuntzan ematen duguna, ba, berritxe eta porrotx, eta hartik aurrera, ba, ilardiak, enzazpideen eta puntu eta bukatu da euskal musika. Ez, orduan, bueno, guk hori desmontatu behar genuen, ez? Pixka bate, hizkuntzen inguruan sortzen diren mitoak edo topikoak gezurrezkoa direnean mentzat, ba, desmontatu behar dago. Zer egin genuen hau pixka bate dinamizatzeko? Ba, bueno, erabaki genuen, egiten dugu bi karaoke, kursuan zean, lehenengo hiru hilabetean, aligarrenean. Orduan, geratzen ditugu sei abesti, bat mitoa bestea lasaia, bestea klasikoa edo, eta gero klasetan, hau dena, normalean euskara mintegik eramaten du aurrera, klasetan irakasleok ba, lantzen dugu abestiak, izan daiteke euskalkien ikuspuntotik, ariketa batzuk eginez, kantatuz, ze normalean hau ikustu jarriatzen direla belarrinik gabe, eta orduan, zaitasun garanta dauzkate kantatzeko, orduan belarria jartzen dizkiegu, pixka bat, ezu, ba, da, erritmoa respetatu, musikako irakasleekin ere elkarreko lana egiten dugu, beraiek ere lantzen dituzte abesti batzu, pixka bat elementu horiek pixka bat kontuan hartuta, eta ebaluazio osteko egun sortu horietan egiten dugu karaokea. Claro, karaokea beraiek badakite dela katxondiorako momentua, baina guk esaten dugu, ondo pasa daiteke, kantatu dezakegu, baina ez dugu tontoaren egingo. Orduan, ba, pixka bat hori kontrolatzen saiatzen gara. Gela bakoitzak normalen aukeratzen dira bi abesti, aurkezde badago, aurkezdeak aurkezten ditu bere kideak, ateratzen dira, esaten dute zer abestu behar duten, eta egiten dugu proiezio bat, eta proiezio horretan pantailan egiten dugu areto nagusi potente bat daukagu, oso ona, oso hauetarako, asko laguntzen duena. Eta hor, ba, bueno, gure ikasdeak, martxa gehiago edo gutxiagokin, ba, ekiten diote pixka bat kantatzeari. Orduan, proiektatzen dugu pantaila dena delako abestia, eta bueno, beraiek horra hitzen dira. Ikusten duzu, mailaka pasatzen dira, orduan, lehenengo maila, bigarren, hirugarren, laugarren, hartzen dugu egun bat osoa horretarako, eta horre goten gara, normalean euskarako euskaramintegiko irakasdea, ba, bueno, esagutzen dugulako nola landu duten abestia, zenbateraino eman dezaketen, beraien ekarpena zenbaterainoko izan daiteke, eta pixka kontrolatzen bere noski, zer bestela badakizu, nota jaitsiko zaizula eta bere, alako kontuak. Bale, orduan honekin, lortzen duguna da pixka bat, ba, bueno, ateratzea esan dako esparro horretatik, ez da, euskal kultura, euskal musika da, hau, eta hortik kanpo ez dago ezer, ondo pasatzeko ikasko zen, erderazko musiketara. Ez dakit, asko ala gutxi, baina gero, ba, nahi eta nahi ez, hainbat abesti, hainbat talde, hainbat estilo, estiloetan ere pentsatzen dute dana dara, edo rokaineroa, edo umeen abestia, ba, ikusten dute ez dela egia. Ez montatzen dugu, pixka bat. Bueno, telebista. Telebista zer da, hau ja minoritariagoa da. Hau da, nik egiten dudana, nire pedra propioa da, gela batean, normalean. Orduan, hemen den aurreko intervenzioan egin duzuen bezala, gutxi gora bera alako prozedura batera erabiltzen dugu. Gu hasiera batean hasi ginen gela barruan egiten, baina ikusi genuen geladik gela mugatzen du, espazioaren mugatzen du eta ekartzen dizu burura zer den gela bat. Orduan esan genuen, bueno, egingo dugu gauza bera, baina gelatik kanpo, egingo duzue. Orduan, ematen diogu prozedura guztia, zer eskatzen diogun gutxi gora bera, eta hemen egiten dugu teleberri bat.
Teleberri bat nahiko irreverentea, ez? Orduan, asmoa da ikustea euskeraz ere, barra egin dezaketela, fondo pasa dezaketela, eta ez diotela, bueno, garrantzi gehiegi eman behar ere Teleberriaren formato klasiko bat ibez, eta bueno, zuek ikusi hortik handauden hainbat esketx ikusten ditugu, oikoak, oasemak eta lokoak, oai esemanita, eta gain zuek saiatu montatzen zuen historia propioa. Eta bueno, jarriko zuen bat pixka bat hola, edizioa ere beraiek egiten dute, noski? Kaixo ikusten maiteak, hemen gaude arratsaldero bezala Telerkorekan. Beno, ni Arturo Gabirondo naiz, Inakiren anai mendia. Segurenik Inaki ez egutzen duzu dora, baina niri ez. Proba dintu baina izan, baina ez du importa. Hemen gurekin dakagu Gorka Toledo, Kaixo Gorka. Zer baino lehen, egura diari eman dugu paso. Hau esan. Kaixo, bau, Telerkorekatik! Eguraldi hartatu dut dut juegu! Eguraldi ez zilean gobea egiten du, begira! Egun zirpio egin ez jadik kama, uzten ikuste! Jakuda zerkioa, bezebe! Bueno, horrelako... Eta, oso eguraldi hon! Zon, pasatu behar bizka bat, hartzen da. Komplizitate gehiago lortzen dute, ez daude irakazaren aurrean grabatzen eta ze aurpegia jarriko du edo ez. Eta hau da, bueno, lasaitasuna somatzen da ere emaitzan. Eta bueno, nahiko gauza kuriosoak eta txukunak egin dituzte. Hemen ere, ba, claro, ez dugu esaten, bueno, zer lantzen dugu hemen. Bueno, nik uste denon burutan dagoela, ba, lantzen duzu espezibitatea, antzesten duzu, prestatu behar duzu bidoi bat, erabaki behar duzu zer dokoratuak, nola jatziko zaren, kamaraden kokapenan unden, dialogoak, en fin, horatzean dago kriston lana, eta horregatik baloratzen dugu bereziki horre egiten dutena. Bueno, gero, txipata proiektua baino lehen existitzen zen beste proiektu bat, nolaz baitere integratu dugu, beraien baimenarekin hemen, eta da, Euskal Herrietan. Edozein hizkuntza, bere horretan uste bada bakarrik, falta zaio zerbait garrantzitsua, eta da, hizkuntza horren atzean dagoen kultura. Normalean guk hau lantzen dugu Sideroa tailerarekin. Sideroa tailerra da proiektu bat, normalean astean behin elkartzen garena borondate hirugarren mailako ikasleekin, nahi dutenekin, eta egiten diguna da erakutsi pixka bat Sideroaren kultura eta maskara da. Horretarako erakusten dugu musikoa dantzatzen, hainbat abesti ezagutzen dituzte Siderotarrez, eta gero joaten gara hiru egun Suberoara maskara da ikusten. Orduan, igandean joaten gara, maskara da ikusten dugu, hori ja ezagutzen dut alde zerretik zelandu dugu ja gelan. Eta, inkluso, animatzen ditugu parte hartzera maskara da dantza egitera bukaera, zen musikoak ikasi dituzte, hobeto edo kera. Dantzari asko ere dauzkagu gure ikasten artean, hori egia da, eta horrek erazten duela. Horrekin, ba, pixka bat, hori, ba, saiatzen gara borobitzen, hizkuntza hori dela herri batena, herri horrek herrialde asko dituela, eta horren baitan ere, ba, egiten dugu ba, lantzeko inauteria, antzesten dugu ere, aurkezten diogun zentzu diren pausoa, ze prozedura eramaten duen inauteri horre, zergatik anintzen den, mielotxin, zer epaitzen den, zer papera jokatzen duen, orduan, atzean badaude elementu asko. Joaten gara, Nafarroko herrialdera, ezagutzera baita ere, ba, Pitilla, Herriberri, Usue eta bar, eta horko beste realitate bat erakusten dugu, eta bere garaian joate ginen Urduñara ere bai, ba, bueno, ba, Bizkaia ezin denako aztu ez. orduan, honek ere esan nahi dudana da, bueno, eta oiko ospakizuna, Santa Ageda, Korrika, bertso emanaldi bat ere egiten dugu, eta hain zuzen, datorren ostiral honetan, urtero gutxi gara, etortzen zaizkigu, beti Peñagarikano eta beste bat. Beti Peñagarikano. Orduan, beraiek egitute bi orduko saio bat, aurten bigarren da hirugarren mailakoekin, eta bueno, ba, interbentzio horrek desmontatzen du eta ere, oraindik zoritxarrez,
dagoen beste topiko bat, eta da, bertsolari baserritarra. Ez? Gezura dirudien arren, oraindik an, bertsolari kasero. Horrela, hor da, beraik ikusten dute, hor dago, adibidez, hor dut dugu, Arraia Martin, hori hartzuko, neska, bertsolari da, eta ikusten dut, ez dago ez da, baserrikoa, ez? Baina garrikan hori egin zarrantza dut, zaten dut. Bueno, hor da, hor egiten dugu, orain, hemen ikusten nahi zaiten bidean, egin lehen egiten genuen elkartukea lezokoekin, eta batera, bi ikastetxeak, egiten genuen bertso saioa, genuen nahi etoria ba, eta horrekin, ba, bueno, hemen, saiatzen gara Euskal Herrietan delako atal honetan ematen ikuspegi bat, pixka bat zabalago, kultura eta hizkuntza batera joan behar dutelako, eta batak bestia elikatzen duela. Bueno, gero daukagu YouTubeko zea bat, kontu bat, non kargatzen dugu elementu guztiak, ba, hor daukagu kajoi bat bezala, non jaten garen irteerak eta ekimenak kargatzen, ez nahi zentratuko horretan. Hemen interesatzen mazik zuen, dako zuen, duela lau urte edo, iralen garatutako formalago egindako proiektua, hau da, ez, txinbarta proiektua, eta hemen dago prensa tailerraren, ariketak, kuadernilloa, eta nire zuen guztia. Nolaitik interesatzen du, nola eramaten dugun modu praktikoan hori. Eta gero, zentratuko nintzatik bizka bat, aurten, Jare, hau eta eman digu gaiari, eta gona hau esagutuko duzue. Gertxoliko, ez? Orduan, ikusi genuen Twitter, zen daiteke oso tresna erabilgarria gela barruan, zergatik adibidez, zein bat arrazoi direla medio. Bata da, bat bateko tasuna, Facebook baino asko gehiago, gure ustez, beraiek oso dituta daude hori erabiltzen naiz eta bere txioak edo Twitterak izaten dira, ba, kepasa, txilmaz, baio, orduan, zaiatzen gara, Twitterra ematen duzu motza dela, baina bere motztasun horretan aukerak ematen digu adibidez lantzeko idazmena, joskera, eta hain bago. Ezen sartzen, berrogei hitzetan, ba, segurazki, errepikatu duzu hiru aldiz ariz berbera, ez dakit ez dituz egin menpeko esaldiak eta konfuzio gehiagi, edo testo antolatzaile gehiagi erabiltzen nahi zara, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, bueno, horri, aurten hasi gara pixka bat horren erabilera egun pedagogikoa edo, badaki bat dela esperientzia batzuk hortikan ere, Twitterren erabileraren inguruan. Eta gero, irratia ere hemen dakagu, hemen zintzirikatzen dugu dena. Orduan, ba, bueno, nahiko bapatekoa da, elkarri eragilea izan daiteke ikasdekin, ba, momentu batean zer duzu da, non dagoa, jozitez Twittera eta begira zer zuan, eta gero gainera mahi da zuzure egitzia. Orduan, bueno, atrez da nahiko erabilgarria da. Eta beste egitasmo berri bat jarri duguna martxan da argazki lehiaketa. Argazki lehiaketa bat, ez dut baina ez da euskerakoa, bai, dana da hizkuntza. Ez? Ze hori azkenean, bat-batean dut zikusenean, zergatik gan egin duen argazki hau, edo krasera edo belara eramaten bat duzu argazki hau, ba, eman beharko du pixka bat azalpen bat, zer da hau, zergatik gan egin duzu nun dago, zer dut ditzen zeitzu adirazi nahi duen, afin, hizkuntzaren erabilera dako ere, aukera anitzen baten ditu. Hori da pixka bat, ez da geneko harrapaladan, eta gauz asko dira agertzen direnak, ez dakit, galderaren bat edo bat duzuen, honen inguruan, gauz adexente izan dira. Eta gero badago material bat, jarrita dukagun hemen, ba, bueno, ikasleek eta erabiltzeko aukera dutenak. Ba, bueno, ba, izan dute garitzaren inguruko ariketak, eta bar. Beti, azten zehozer berria dukagunean, bueno, lehenengo horrian jartzen dugu, kasu honetan adibidez, esan dizueren argaraka, adibidez, aurten, tokatu zeile, bigarren ziklokoei argazki hau, eta honen inguruan egin sortu da zuten ikuin bat, eta lehenengo ziklokoei beste argazki hau. Eta orduan nahiko goza bitxia, kuriosoak, derrigorrez ezin dute kopiatu inmendik, ez dago kopiatzerik hemen idatzi behar duzuna. Eta, bueno, sorpresa politak jasotzen ditugu sormenaren aldetik. Pentsatzen dugu, hemen importantea dela, bai tresnak, erabiltzen ditugun tresna, baina ez direla azkenen burua, bezik eta tresna horiek bide ematen digutela sormena bultzatzeko modu ludiko erakargarri batean. Eta, hain zuzen, ba, bueno, hemen azpian jartzen duena da, aurten tokatu zaigu hizkuntzaren markuntza proiektua berritzea, eta hau batez onartuta dugu komunikazioa izan behar duela ardatz. Komunikazioa zertarako bat sortzeko,
ez bakarrik euskera, baizik eta ikasgai guztietan. Eta, bueno, adi, bide horretan ari gara eta pentsatzen dugu, ba, honek lagunduko digula. Ez da, pues, minuto eratzen dira, galderaren bat edo izango bat zen dute, ba, primeran. Euskera departamentutik irakasle guztiek parte hartzen dute. Guztiek. Bueno, euskera mintegia bereziki, claro, karaokea eta hori zaila egite zei usatea beste bat diretzu, landu ezazu hau, hori zuena da. Orduan, guk bai literatur sormena, bai karaokea musikarena, guk lantzen dugu ikasera. Euskerako, deno. Beste proiektu guztiak, dela hon proiektu. Bai, bai, besteak adibidez, bueno, prentxarena, gu beti eskatzen digu, artikuluak edo konpartitzea beste mintegietako, beste ikasgaietako irakasleei. Gurekin batera, jendakoei, eskatzen diogu, edo inglesekoei, edo egin duten bide bati, eta bar, eta gainera hori esan dagoa gai hori eta gaien batean, ikasle guztien edo adik eta gehienen gara biltzen gara, beraien iritzia, beraien interesguneak jasotzeko. Gurean ja ez da bakarri euskara mintegiaren. Hemen barruan? Bai, esan duen bezala, literatur sormeko liburuan hor edaukate eskaintzen dugu, bai inglesekoi, frantzesekoi, zinazteraniak. Ez dugu, beste mugan. Bai, hemen hemen bat dugu eta... Hemen adibidez, guzti mauzu, hau inglez bintegia, frantzesa, eta inazteraniak hau gozauten bai dugu. Ez gara oso formalaz gu alderetan dugu, egin egiten dugu, gure hori baloratzen dugu, normalean hori euskara mitiniko gaurra eramaten dugun, bai, ekintzak egin eta gero denon karaokea, zein literatuz, sormenako lehiaketak, astero mintegi bilera dugunez, ebaluatzen dugu, alizu, hau ondo joan da, gizki joan da, hau aldatu beharko ditzateke, ez da bat. Gero, bai, non hartuntza proiektuaren barruan, memoria egiterakoan, hor bai, baloratzen dugu, orokortasunean, atal bat goitzen. Bueno, guk inoiz gertatu zaigu hartzea bideoren bat ezaukana karaokea normalean, zepa gizu txatxan gorri YouTube-en badago karaokea dituena, zora gari, eta normalean hori beti datzen dugu. Baina, bat nola hau ezten bat horrez dagoen, eta izaten zaiguna Google movimik horre bidez jartzen diogu, normalean eskatzen dugu baimena taldeko egin. Bidatzen dugu, bidatzen dugu beraien korreba, hitz egiten dugu beraiekin, egin zu. Arazaren badago adibidez ankore, horten, jarri dugu abesti bat ankorearena, eta korreo baten bidez, hitz egin genuen beraiekin, haizu, behira, egin nahi dugu zera, zuen bideoaren... Baina dinik batez ere, gurasekin eta ditazekin, ez dagoen? Ah, bai, hori kursua ziren egiten da. Kursua ziren, gutun bat, gurasoi hori esan ez, bai den eskutzen, bai gure kasuan bigarren eskutzen. Hainbat ekimenetan, material grafikoa da, arazoren bat daukazude, deskuinduan zuen zenea laba ateratzen bada, ni dena den, normalean erantzun bat hartu gotara inoan zuen, zer dara inoan gazke zarean daude, bueno, Twitter... Bai, kontra esan da da, bai, baina... gero, adibidez ni orain ja, nire geran egin dute aurtengo bideoklipa, eta nik galdetuko diet. Nahi duzu igotzea, bai bene ematen dira zuen, bai nik ez dut nahi, ez dakiz zer, bai ez dago hartu duzu parte. Ez dute nahi ez da klasean ikustea, batzuk, baina, bueno, gehiago da, pixka, itxura egitea, no? Importantzia ematea beraien kasuan. Eta beste batzutan, norbaitek jartzen bada, ez ba, arazo bideak entzen dugu denaren, hasieran beti bidatzen dugu gutun bat, galdetzen, material grafikoa aterako dugu formatu hauetan, arazo bada bada dago, edo irratzaioan elkarrizketa bat. Adibidez. Bai, hori zehintzen dugu, zer, gero da euskal.
hori antzona behar nahiko zabalduta. Zakursoak edan ikastetxek zentzura dute hori eskatzeko, baimen hori, ba ez da arazo egiten hori. Ez, ez, duen esatzen izan. Hombre, igual gehiago lehen eta obasuntzan bai, igual gehiago da, baina, bueno, adin honetan nola, ez, manejatzen dut, ez, Bai, bai. Eta gero, horian ikusu eta gurasu batzuk, oso batzuk. Bai, bai, bai. Hombre, nik uste dala gehiago esplikatzea, gauz, ez? Bai, bai, bai. Bera, jai, izan, eta gabi, arazo bat egon balitz, ez dugu, lehen izan. Ez, ba, era, hori gindugu, arazo jago, era, medio.